zaitut berriz ikusi nahi, ez zaitut berriz susmatu nahi, ez zaitut nirekin egin duzuna beste inorekin egiten utziko. Nahikoa da, zutaz nazkatu naiz, maitasuna gorroto bilakatu eta bandoa doikasunak ongizateaz maitemintzera. Ez dut berriz ere otorduen aurrean errebolberrarekin agertzerik nahi. Zurekiko lotura estua izan dut beti, ez zara inola ere atzerritarra izan nere baitan. Beti ikusi zaitut edonoren eskuetan, hor agertzen zinen aldizkarietan, telebistan, iragarkietan, sex sinboltzat jotako femme fatale baten atzera. Zutaz maitemindu nintzen. Begiratzea hasieran kitzikagarria bazen ere, urteen poderioz infernu bilakatzen hasi zinen niretako. Zure eta ingurukoen ahalmenaren indarraz. Maitasun honek sorturiko tripako min eta goragaleaz gizartearen kanonen esklabo egin dituzu. Zurekin atera nahi nuen iragarkietan, zurekin dizdira bizia banatu. Aldizkarietako paper hutsean imajinatzen nuen neure burua, Damin soinetako kolekziorako ateratako zetazko soineko leunez bilduta, glamurrez estaliriko festetan parte hartzaile. Toki guztietan zeunden, kalean beste edozein baten barruan, urtero ospatzen ziren erakusleihoetako lehiaketetan, josdunen oihal goxoen ardatz gisa. Zenbait marketing etxek eta ere tirabirak izan zituzten, zu tartean zinela. Batzuek suminduri begiratzen zizuten, besteentzako arerioa zinen, eta nik ez nuen ulertzen zergatik inbidia zelakoan uxatzen nintuen galdera erantzun gabean. Perfektutzat neukan zure itxura nire buruan. Dena geratzen zitzaizun ondo, soinekoak, praka estua, irribarre zuria, barbiturikoei esker loturiko lasaitasun aurpegia. Baina nik ez nuen zu bezalako edertasun ikonorik sekula ikusi, liluragarria zinen. Hala ere zurekin jarraitzea ez zen erraza. Presa zirela eta ezin jan, edo ikasi beharra, edo fakultateko praktiketarako lanak amaitu beharra. Ordu txikietarainoko lana eta tokirik ez otorduentzako. Kirolaz gozatu beharra, igaria, joggina, eguna motz. Iluntzean ohera sartu beharrean zutik itxarotzen jarduten nintzen ia inoiz noiz agertuko zain. Uda etorri zenean bezala, ilunpean pasa nuen. Eguzkia kaltegarria omen da, ez dakit zerek ematen zidan beldur gehiago, azalean agertzeko probabilitatea zeukan minbizia edota nire itxura biluzia hondartzan harantz eta honantz erakusten ibili beharra. Noski, bikinia ere inperdiblez lotuta eraman beharra. Garai eskasak pasa nituen, horrenbeste maite nituen izozkiak amesgaizto bilakatu ziren. Helburutzat utopia bat edo zinezko amets baten atzetik jardun nuen korrika. Eguzkiak ilunduriko panorama aldatu nuen goiz argi eta naturalaren truke. Hainbat horma nituen muturren aurrean, eta ez dakit betaurrekoengatik edo ezin ikusi. Zuk ez zenidan jada begietara begiratzen. Zain egon nintzaizun eta horretarako irribarrea ipini nahi nuen, tamalez, indarrik besterik ez zitzaidan ateratzen. Zurbiltasunak eta begizuloek bazuten erremediorik. Makillajea mirariak egiten zituen zorionez. Nire burua ospitalean ikusi nuen, zigortu egin nituzun. Eta hantxe agertu zinen, ispiluaren islan murgilduta. Orduan konturatu nintzen zu nitaz maiteminduta baino nire bizkarroila zinela, nire buruarekin aspaldian irabazi zenuela buruz burukoa. Itxuraren jabe bilakatu zinen zarpailu ihartu, zikatu eta horrela mila adjektibo miragarri erabili zenituen nire burua plastilina balitz moldatzeko. Ez zaitut berriz ikusi nahi, ez zaitut berriz susmatu nahi, ez zaitut nirekin egin duzuna beste inorekin egiten utziko. Nahikoa da. Zutaz nazkatu naiz, maitasuna gorroto bilakatu da eta bandoa loditasuna edo ongizateaz maitemintzera. Ez dut berriz ere otorduen aurrean errebolberrarekin agertzerik nahi. Ezinezko maitasun bilakatu zinen, miraren.